Autista esan pertsona, hori, agian beharra handiko pertsona bat zala, benetan komunikazio zailtasun oso handixak zitsuana, adimen urritasuneko pertsona bat, baina gaur egun horregatik handa autismoaren espektroko nahastea. Osea, espektro horretan kolore pila bat da, eta kolore pila horietan pertsona pila bat, eta horrek esan nahi da bakoitza dan modukoa dela, batzuk gaitasun askorekin, beste batzuk beste gaitasun batzukin, baina danak dirala ezberdinak. Orduan, ezin ditugu danak kasilla berdinan sartu, behar berdinetara, interes berdinetara, eta danak klitxe berdin horietan. Orduan, lehengo aurreritzi horiek ondinokan, niri gaur egun konsultara etortzen jata zen familia askoren beldurrak hor dauz. Inork ez dau nahi autismo diagnostiko bat jasotzea, baina benetan zure semiari zer gertatze jakon horri zenbat jartzen ditzasunean, pauso bat eta ibilbide bat hasten da. Eta benetan, egin batean deskantzo bat jasotzen dozu, badakizulako nola erlazionatu alzara zure semiakin, ze laguntza dauzkasun, ez zaudela zu bakarrik, beste hainbeste familia dauzela, eta benetan hori da interbentzioaren hasiera. Eta guretzat profesional bezala, haur baten garapenean autismo diagnostiko bat ematea ez da lan erresa. Badakizu, familia horientzat benetan egun oso komplikatua dela zuk emaitza horien informea ematen ditzazuenean. Baina gero horrek ere bai suposatzen dau, hasi behar gara lanean. Eta ni bai saiatzen naiz beti, batez amak etortzen dira, baina gurasoekin bizkat, gurasoiek enpoderatzen eta benetan beraien bizitzaren, ez dakit, ibilbidea beraien markatzea. Erakunde batek bai emango detzu respaldo bat, emango detzu babes bat, ze gero benetan zerbitzuak eskatuin behar dira, papeloak egin behar dira, gauza askotara, hobe da elkarrekin joatia. Eta aisialdi talde pribatu batek ez dazkala medixuak gian ume batentzat bakarka begirale bat jartzeko, hori publikoa izan behar da, bestela gestionatzea oso zaila da. Baina alabe, nik ezagutzen ditudan dantza eskolak, musika eskola, afariketan, piztina, badabil hor bide bat zabaltzen, ezin dugu esan dala negatiboa. Egisa da, ondinokan, dakagula erronka ondisa hor, eta gero pizkatzu komentatu dozun refleksio horretan, beste guraso batzuk nola hartzen duten, pizka da loreak esaten da bena, ez? Zer rekorrido egin dozun? Alde batetikan, ze adinetan detektatu dan zure semiak dauzkan zailtasunak, segisa da berak esan daben moduan, oso ume txikisa, nik beti esaten dut, eta nik uste beraiek ados dauzela, eskola baten, aurrezkuntzako irakasle batek, berak zure guraso bileran esaten baldin badetzu, beitu, nik hemen zeo zer ikusten dut, bera agian ez da profesionala izango diagnostiko bat egiteko, bera ez da espezialista, baina egunero 25 ume ikusten ditu, urtietan, umien garapenian jarri da, bere begira da momentu guztietan, eta agian berak bai daki garapenan inguruan zeo zer. Orduan, egisa da, 2 urtetxoko ume batekin diagnostiko prozesu baten hasten zaranean, guraso horientzat benetan oso momentu komplikatua da. Baina bestetik, inbertzino oso handia da. Ze horrek ematen detzu, zube hortan, aditua bihurtzea guraso bezala, benetan zure semearengan espezialista izatea, eta autista baldin bada, autista izango da bere bizitza guztian zehar. Eta hortikan egin dozun pauso guztiak ja irabazitza dazkazu. Egisa da, 10 urtekin diagnostiko bat jasotzen daben familiaren rekorridoa beste bat izan da. Ze 10 urtera arte, edo bere sintomatologia ez da izan oso deigarrisa, edo, toki batetik bestera joan da, peregrinaje handi zein dau, eta familia horrek diagnostikoa jasotzen dabenean, benetan bai da alibio bat. Urtean 700 ume datoz diagnostiko baten bila. 700 ume horietatik Gipuzkoan bakarrik ez dira dana gelditzen, noski, ez dira diagnostiko guztiak konfirmatzen, baina gainontzeko ume horiek gautenan ez dirana gelditzen, atentzio goiztiarrera doiaz, hau da, beste zerbitzu batzuetara doiaz. Beraz, ez da bakarrikan autismoa ez autismoa, da benetan, ume horiek beraien garapenean, erronka batzuk dauzkela eta benetan norbaitek ikusi da bela hori.